Esperimentoa, begira, a ber, zer egingo dugu? Esan, zer egin behar dugu orain? Koloretakoa. Zer egin behar dugu? Zer egin behar dugu? Sartu. Kolorea sartu eta nahastu zerekin? Urarekin, ezta? Venga, bakoitzak kolore bat nahastuko du. Oso ondo, nahiko. Orain, bueltako du. Venga, oso ondo, nahastu ondo. Bueno, esplikatu, beraiek ez dakite zer egin behar dugun. Vale, zer egin duzue, esan. Koloreak zer? Koloreak ez dira mezklatu. Ez, koloreak nahastu ditugu urarekin, bai? Eta orain zer egin behar dugu? Papela ipintzen dugu. Kolore batekin. Venga, biok. Eta bestearekin, zer galdetu? Zer usten duzue? Zer usten gertatuko da? A ber, zeini, zuek, esan, eskua txatu dute? Venga, zer usten duzu? Nire ustez kolorea pasatuko du papelatik horra, kolorea basubi, Igoko da? Eta helduko da berdera urdinera, horrela. Pasatuko da kolorea alde batetik bestera? Hori usten duzue? Zu? Nire ustez da kolorea erdira joak goira joan da eta erdian geratuko da. Erdian geratuko da kolorea. Eta? Papelaren erdian. Norbaitek? Nire ustez, bakarrik gertatuko da papel horiek urdin berde eta gorriz zikinduko dira. Danak, zikinduko dira? Bai, edo basuko zer. Zerbait gehiago? Ea, naia. Elkartuko da. Elkartuz. Bai? Ea. Ez daigu, itxoin behar da denbora pixka bat, ze oraindik ez da iritsi, ez da? Ez dakit egiten da. Bai? Mina dauka. Hortzan. Bai? Inbran, mina daukazu? Gero. Begira, itxoin behar dugu, ez zaigu itengo, itxoin dugu pixka bat, ea zer gertatzen den, denbora emango diogu esperimentuari, edo? Eta egingo dugu urrengoa, bai? Globoarena egingo dugu, venga. Esperimentua globoarena. Globoarena, eta zer behar dugu horretarako? Eta potea. Eta bikarbonatua. Eta? Globoa. Eta globo bat, bai? Zenbat gauza behar ditugu? Lau, oso ondo. Lau gauza. Lehenengo zer egingo dugu? Potea hartu. Eta? Ospina bota. A ber, no, botako dugu. Nik. Venga, hartu. Potea eta ospina bota. Venga, bate. Ba, sartu behar da, barruak, bai? Venga. Horrela.
Bai, baina globoa hori botatzeko. Venga, botako dugu hemen. Sartu behar dugu gero. Bikarbonato hemen, ez da? Listo. Segi, heldu. Heldu hau. Bai. Bueno, pixka gehiago, bota pixka gehiago. Hobeto ikusiko da. Sartu behar da, barruan, bai? Pixka bat. Lurrera doa dara. Ataskatu da, ez da irtetzen. Hau ere ataskatu da. Sartzen zaigun hemen. Bai, erolitzen da, baina ez dut. Zen batek esan. Orduan. Ikusiko dugu zer gertatzen den, bai? Zer egin behar dugu orain? Zer egin behar dugu? Globoa gora begira. Eta zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Oso ondo? Globoa? Zer gertatu zaio globoari? Puztu egin da, ez da? Globoa puzten ari da. Bai? Oso ondo? Ez dakigu, esplotatuko duen ala ez? Agian bai, agian ez. Ez dakigu. Arrauza bat, sartzen dugu pote batean. Bale. Bukatu dugu hau. Bona baitxon. Gero egin bekoaz. Zer egiten dugu orain, Nikol? Ospina bota. Oso ondo? Venga, danon artean. Eta norarte bota behar dugu ospina? Tapatu arte. Zer tapatu arte? Arrautza tapatu arte, bale? Ospina, arrautza tapatu arte. Venga, segi, badakagu gehiago. Oso ondo, segi botatzen. Hala, tapatu arte. Bueno, ya, nahiko. Tapatu da? Bueno, hor. Vale, eta orain zer egin behar dugu? Tapa? Tapa ipini. Ondo, tapatu. Eta bi egun itxoi. Eta bi egun itxoin. Bai? Ulertu duzue. Bueno, hau da lehenengo pausoa. Bi egun itxoin, baina ez dakagu bi egun itxoiteko. Ez da ezetz? Bale. Ba, egun bat, pasatu ondoren, begira nola geratzen zaigun arrautza. Egin dugu, atzo, sartu genuen arrautza ospinarekin, eta zer gertatzen da hor? Zer ikusten duzuen? Kaskara. Las cosas que tienen en la casa de Rosana Oskolea. Bai, ospinarekin, igo egiten da. Eta orduan zer gertatzen zaio arrautzari? Bueno, pasatu zaio dena hori, eta Eta zer gertatuko zaio? Zer pentsatzen duzue gertatuko zaiola arrautzari? Kaskana, kendu. Bueno, oskola kentzen ari zaio. Hasira, honek darama egun bat. Oraindik egun bat, bai? Eta ikusten duzue. Zer gertatzen den. Bueno, ezin dugu atera oraindik. Baina, ekarri dugu beste arrautza bat,
Arrautza bat, 3. eguna pasatu da, A ver, reposa. ez, ikutu egingo dugu, bai? Ikutu egingo dugu, beraiek joango dira eta ikutu, baina ikutu suabe, bada espada. Bai, denok ikutu arte, gero ikusiko dugu zer gertatzen zaion. Ea, eraman eta laga den hori ikutzen. Hau da, 2 egun pasatu ondoren, ateratzen dugunean, arrautza hortik. Bale? ¡Hala! ¡Qué guapo! Pasatu, bai? Ikutu denok eta pasatu, zuek ikututara jesute, baina, bueno. Arrautzari, oskola, kendu egin zaio, eta nola dago? Nola dago arrautza? Claro, eskola kendu zaio. Claro, ospinetan egon da, usaina dut. Está lleno de eso. Zer da barruan? Hala, Es la taza. Venga, guapa. ¿Qué tal? Huele fatal. ospina usaina dut. Kontuz, badakizute. Ospina usaina dauka, baina, ez da? Bai? Usain kontea. Frogatuko dugu zer gertatzen den, ez da? A ber, begira, frogatuko dugu zer gertatzen zaion arrautzari botatzen badugu orain lurrera egitzen dugu hau, bada ez da, a ber. Bota! Begira! Arrautza osoa geratu da. Uste duzue? Bai, zua, baina arrautza betu. ¡Ay, a cocinar! Guamena eta eskala eta ostalarren esperimento azalduko dizuegu. Esperimento egiteko material hauek erabiliko ditugu eta dira hauek. Ura, pizka bat, lakasitoak eta plater bat. Lehenengo, plater bat hartuko dugu. Gero lakasitoak ipiliko ditugu. Zer gertatuko da? Baina, platerean dago ura. Eta non txiki dutako dute platerera. Lakasitoak ipitzen ari dira.
Eta beran ura botako dugu. Badakizu zer gertatuko da? Ez. Nila bada. Mohamed, los pekin todo. Zer egingo da? Txuria. Txuria geratuko da? A ber, Luka? Luka. Luka. Koloretakoa geratuko da. Zaten du. Nahi duzu etor ikustera. Geratu da. Nosotros somos de 5 años, pero 5 más. No toquéis la mesa. Colorín colorado. Chicos. No toquéis la mesa, que se... Maia zikutu, ezer. Koloretakoa bitu hortzen. Ai, segurita. Eta hor, lorea. Hori da Kolorea. pizza. Izala. Ze bihotza. Ez pizza bat. Más. Mostadarra. Gehiago. Ikusi a ver, experimento, la veía. Txuria geratzen ari dira lakasitoak, eta urari ze gertatu zaio. Kolorea eta txuria. Baina ura txuria dago? Eskatuko du ura kolorea. Eta txuria Bai, Omega taldea gara, hau da Naia, hau Munir, hau Josu, eta ni Adrian, eta orain experimentu bat egingo dugu, eta experimentu hori deitzen da likido edo soli, likido edo gogorra. Eta orain materiala esango dugu, maizena, ura, urbotila, eta Gero, nola egiten da? Ura botatzen dugu taperran eta gero harina. Maizena. Gero, eta gero maizena botako dugu. Maizena da nazala, baina trinko, baina egiten da mazorjarekin. Orain naztuko dugu. Eta nazen duguen artean ura botako dugu. Ura behar dugu. tiramos. Porque no se pone, tampoco pasa mal.
daki. Lukas, kaka. Mohamed. ¿Ser? ¿Qué se va a hacer más? Imra. Eta orain Masaren gogortasuna ondo dago, prest gaude gure esperimentua egiteko. Ikusten duzuen bezala, hartzen dugunean asko kostatzen zaigu, baina gero likido egiten da. Nahi baduzue, torriona egin fila bat eta probatu. Bost urtekoa. Ez baina fila bat. Ilara bat. Egin ilara bat. Venga, Begira, egin hori. Atxamarra. Eta orain puño. Ez orain jarri puño. Puñetako bat eman. Puñetako bat. Nahi duzu? Horrela. Fuerte. Lehenengo txaparra eta orain puñetazo. Eta begira, hartu da ikusten hartu eta ikusten duzu begira. Eta likidoa, hartu. Kostatzen zaizu, ez? Eta rata likidoa. Begira, orain atxamarra eta orain puñetazo. Ez orain egin horrela. Que no puño, que hartu, begira hartu. Eta se hace eso es conocimiento. Horrela ez, horrela. Luka horrela ez, begira, horrela ez. Que no, begira, horrela. Hartu behar duzu horrela. Horrela ez ez okat, baina Luka horrela irrara. Horrela ez. Hori da oso ondo. Venga, moja. Orain atxaparra eta orain puñetako. Lo del puñetazo es que no, pero bueno. Porque tú lo no lo dijo más. Mira, primero métele. Lehenengo atxaparra eta orain. Pero a ver, pero déjales, ¿no? Pero que no pueden estar media hora un niño porque hay muchos. Igual si tú quitas la mano. Eta orain etorri zu. Bota. Eta Lidia. Mohamed. Lidia no. Sí. Mohamed. Lidia. Ah, vale. Lidia. Lehenengo. Que no. No es así, o sea, Josu. Es que no es Eta orain. Egin horrela. Hartu. Eta begira, ikusten duzu. Utsi zu Adrian etorri. Eta begira, egin horrela eta egin horrela. No, todos no. Falta. ¿Quiénes faltan? Venga, Lidia ya. Lidia, vale, lo que sea. Begira, eta horrela. No ha probado nadie de la que eres tú. No, pero yo había dejado otro. Oye, pero que... Ikusten duzu, egin horrela, egin puerta. Mira, mira, eta... Adrián, etorri zuen. Adrián, pero si ya vienes a hablar. Mira, begira. Antes de la porque no pasa.
Begira. Da bolatxo bat, Eta orain. Begira, horrela eta? Begira, horrela eta? Desain. Pero jales que utxido zuen. Da bolatxo bat eta gero. Hori da, hartu. Beldurrik gabe eta lana eskuan, ez baina hori ja ez. Begira, hartu, hemendik hartu, eta horrela. Eta begira, si me manchas, aunque parezca líquido. Eta mantxatzen zarete, líquido parezitzen bada, realmente gogorra da. Eta begira, orain, egin lehenengo. Hartu, begira, hartu, eta jarri eskuetan, eta begira. Egiten da likidoa. Eta egiten duz horrela. Norbait ez duena probatu nahi du probatu. Nik ez La raya utzido su vida, porque tú estás... Ibran. Luego dice, ¿No quieres probar? Ez duzu nahi. Etorri da oso guai. Nahi duzu probatu? Eskua sartu bakarrik, besterik ez. Gero eskua garratu eta ja. Ez gertatzen. Begira. Sartu esku. Eta zuere bai. Hartu, horrela. Sartu esku. Eta orain laga hemen. Eta Hartu orain. Da likidoa. Begira hartu. Eta orain egin horren. laga. Begira likidoa bihurtzen da. Orain beste talde bat, egin behar duzu, zurratu artean. Begira hartu berriro. Eta aurkeztuko dugu gure esperimentoa. Eskua magikoa. Eta orain materialak aurkeztuko dugu. Erretila, edalontxia, ospina, bikaunatua eta kolorantea. Kolorantzia. Era, entzun. Colorante. Kolorea. Lehenengo ospina botatzen dugu edalontxia. Egin duzue bota. Atxanduzko handuk. Enbran. Zoaz? Mohamed. Roquilla. Roquilla. Va. No, Roca. Roquilla. Va. Torri. Roqueia, Nicole. Bai, bai. Roqueia, esan du. A ver. Bota, bai, bai. Nicole, Torri, bai. Niri gorria. Niri urgia. Samuel. Lehenengo. Bota. Aprieta. Bat.
Xavi, beste. Ya está. Vale, zu. Bai. Bota. Bi. Eta bi, beste bat. Ya está. Zuk, nire joanek izara. Que dure, ¿sabes? Ahora mezclate, ¿verdad? Nahi duzu eta perorak. Orain, hirurak. ¿Quién lo ha tirado? Aspirado. Cuidado. Aspirado. No. Begira, hola, zu polita, bera, da musiko lolanderekin. Dale, Leo, dale. Vale, ya está. Orain hori. Baiz eta ikusten, Mohamed Imran, Torio. Bi, karbonatua. Zereztatuko da. Orain, botatuko dugu. Todos llevan tranquilo. Etorri pixka bat, a ver, caras. Begira, a ver. Botatuko dugu bat. Bi eta hiru. Kendu! El rojo me hizo tanto. Hala! ¿Cómo se sabe el rojo? Zain fuertea dauka. Iria. Déjalo aquí, hemen. Bat, ya está. Jarri zebizkoa. Bilezkoa iria. O sea, pero es que igual no le entra todo porque da chiquilla. Ai, muy bien, cállese. Bota hemen. Asko, eh? Bueno, no había mucho nada. ¿De qué le va a dar cuando reine? Baina ez dago. Bota berriro. Bota berriro. Ondo, ze polita. Ya está, bukatu. Oso ondo! Kaixo gu gara bosgarren mailako lau bihotza taldea eta burbuil magikoak ikusiko duzule. Aurkezleak: Gorka, Alex Jimenez, Naim eta Luna. Hore materiala satuko. Materiala dira: bol bat, Jaboia, azukrea, garrontzi bat, kutsara bat, koiara bat, enbudo bat eta urbotila. eta urarekin. Urbotila. Orain, Gorka, Jaboia, Alex Jimenez, Jaboia, botako. Alex. Orain ni azukrea botako. Eta orain Gorka
ura botako. Orain, nahaztuko dugu. Nahi baduzua etorri, ikustera. Bost urtekoak. Bost urtekoa. Bost. Ere bai. Seguimos de Villa un día. Denok ikusteko. Horrela. Hemen. Ez da reserva. Hoxe ikusiko. Xaboia data. ¿Vosotros? Ai, bai, bizi. Kompa. Ondia, esplotatuko da. Ondo. Beste pompa. Bi pompa. Jabón va para la boca, ¿no? Bat bestaren barruan. Como ha dicho, Da zaila. como las casas de Patricio. Ya un día. Como las casas de Magia. No sé qué dice. Mira, Se va a romper la grama. Ahí está. Ez Vicente